Hoien art, euskal poetikaren iraultzailetzat jotzen da. Aurreko lanekin oso zorrotza izan zen, eta euskal olerkigintzari buruzko teoria berritzailea kaleratu zuen. Hoien artek ezin zituen jasan azken silabako errimak, eta forma kultu erromanikoetara hurbiltzea proposatu zuen. Tradiziozko bertsogintza baztertuta, kanpoko ereduak hurbilagotik jarraitzen alegindu zen. Naiz ezpegi gaua zilargi, ni zure begi ederrek argi. Eien gordatzen ez bazenari, beti miratzen dagoenari. Zuk hori egiten bezain batean, naiz eri etxitzen bihotz minetan. Min iragaten zidan artean, inora joaten zaizkidanean. Zerik inara naitekeakit, noa horra, ara, nora ez baitakit. Ustez naitekeen el erortzera, zu ziratekeen leku berera. Alaz, batzuetan batzen bazaitut, baten lekutan neke biga ditut. Zeren nik zuri, emanik bai bihotz, itzuri baitzaizkit nahi. Zurekin batu eta aixegabe, su naiz bilatu eta kisulabe. Laster hil dadin su hau egizu, hil ez nadin ahal baduzu. Maitan azazu, alaz hil daiteke, ez panazakezu, hauts gerta naiteke.